Maskaroa ikuskizuna izan da asteburu hontan estreinekoz Mauleko jaialain. Maskaradaren berri irakurketa bat gazte zuberotarren Aranguretan oinarrituta. Maskarada inspirazio iturri hartzen duen erritual ikuskizuna. Gorrien mundua, gorrien pertsonaiak, baien jantziak edo baien estetika hori hartu dugu alde zibilizatua edo alde koreograf dantzatuena bezala islatzeko. Gero, beltzen mundua ere erabili dugu, baina beltzak kasu honetan oso koloretsuak izango dira. Zibilizazioa eta basakiria aurrez aurre molde klasikoan joango ez diren gorri eta beltzen arteko dantza eta kantuetan. Siberuko urrats eta dantzak ikuspegi garaikide eta berritzailean. Ni saiatu naiz transmititzen isiltasunean gorputzak duela musika egiten, ez? Dantza dela musika. Eta hori transmititzea, dantzan egiten duten momentu bakoitzean sentitzea hori dela melodia. Uste gehiago kosta izan zaidala haien zurruntasuna estenan edo dantzakeran haustea eta airea sartzea. Ez delako maskarada bat. Azkenean dantza ikusgarri bat da eta iruditzen zait beste modu, beste gorpuzkera, beste begirada eta beste poesia bat dantza egiteko apostua egin dugula eta hortxe gabiltzen. Ikusiko ginila jantzindaiak, beltzak, auteak, monenak, maskadako giua eta ez dukezu. Hola, inspiratuik dukezu, ez dukezu hala. Ez ditugu justo sibotar dantzak emaiten, enekok ikasitik utzu beste dantza motasun bait, besuekin dantzatzen, emozioineekin joku egiten, ez deus ikustekoik. Hala duzugu sibeun kostumatu egela hola dantzan haitzia eta beti xuxen, eta plazer bat duzu deskrubitzia beste dantzatzeko moduak eta korpitzen igitzeko maneak deskorpitzen ditzuk eta ontsa duz. Bakuna show eta uda batez ikusgarrien ondotik, berritza taldearen azken ekoizpena Maskaroa txingilika dantza taldearekin. Dantzari amaterrak dira, baina ekipa profesionala zinguratuta. Jente hoik nurbaitela izan da genuen sozia rupen aldetik izigarri ezagutuk dutzu, bida be sen harremaztik kantoientako pastoal andana batetan parte hartu ditzi eta guken kantoiak ezagutzen ditzugu, eta sekulako artistak dutzu eta xantza bat dizugu hekin lan egitia, hei esker behita holako ikusgarri bat sortzen. Bai, ni bakarran ez egualdekoa, gonbidatu bakarran izan nintzen. Bai, 11 dantzari siberutarrek parte hartzen dute. Oian Oliarzinez musikari eta kompositoreak Jeremi Garatze biolontxelistarekin zuzenean dute musika. Eta Juan Sutzikoek sortu dituzte bai jauntziak, maskak eta figurinista lanetan ibili dira. Osoki beste mundu bat duzugoetako, ez ginizun ujantza profesionalekin lanin aitzia eta urrats handi bat duzugoetako. Zuberoako dantzak beste zeru muga batzuetan egan egiteko. Egin dudana da, molde tradizionalean dauden arauak ez errespetatu, askatasun guzti hartu, eta isiltasunean dantzatu. Garaikidetasuna edo esan dezagun ez dagoela beste gorpuzkerak edo beste estiloak dantzatzean, baizik eta haien urratsak beste modu batera erabiltzean. Siberutar gazteen kezkak eta lotxak protagonista. Mina usu hizkuntza elkitzen zuzun, kultura hartu gututzu potiko geho eta gutiago baziela siberotar dantzetan eta siberoko dantza eskoletan. Zer elkitzen zen etxe bizitzen arrenkoak. Sibeun gutiagoa behea eta Euskal Herrien denek berlotxa bat itzugu. Esaten dute 2008an non dira potiko dantzarik Siberun, Euskal Herrien, mundian. Barrikadetan oinarritutako lehen zatiak, Adiren eta Arranguren eszenakero eta braniak amaitzeko. Kantua izanen da, holtza gainean baita ere Xorrotxen kantorien bidez. Ezagutu nituenean haiek abesten pasa zituzten orduak. Eta asko hunkitu ninduten eta pentsatu nuen bai ala bai kantatu behar zutela. Urtero maskaradarako sortu den kantore bat erabiltzen dute, sortzen dute, guri ere sortu digute kantori bat, modu tradizionalean ikuskizuna bukatzen. Zuzeneko musika, kantuak eta dantza hausnarketarako bide, sorpresaz beteriko kontakizuna Siberua oholtzaratuz eta ohoratuz.
Eta ikuskizunaren segida Donostian, Victoria Eugenia Urriaren 20an, segidan Dona Paleun, baita Luruson, Doni Bareloizunen eta Biarritzen besteak beste.